Kaixo lagun, arrasateko taori buruzko zalantzak argitzen saiatuko naiz. Gogoratu, hiru lekutan doan aparkatu dezakezula. Ferixalekuan, Munarren Nebraska aurreko plazoletan, eta San Andresen Ereindajan eta Bitxori inguru horretan. Txandakako aparkalekuak dira, eta gehienez, bi orduz aparkatu dezakezu bertan ezer ordaindu gabe, baina bi ordu pasata derrigorrez mugitu beharko duzu autoa. Gogoratu, doan izan arren tiketa atera behar duzula astelehen goiz eta larunbat eguerdi bitartean. Ah, eta kuriositate gisa, Eibar futbol taldeko koloreekin daude markatuta txandakako doako aparkaleku hauek. Gorri urdinak. Ondo izan!